erakusketari lotutako hitzaldi honetara. Dakizunez, erakusketa honek San Telmo Museoko eta Gordailuan dauden emakume artistak berreskuratu egiten ditu eta mahai gainean jartzen du zein dan museoek emakumekiko daukagun begirada hori. Bere jardueren artean hitzaldi sorta badago eta gaur eskerrak eman nahi dizkiot Ane Lukonari gurekin dagoelako. Azalpen aurkezpen txiki bat egingo dut, gelan zaudetenok batzuk ezagutzen duzue, ondo gainera. Bera, Ane Lukona Mariskal, doktorea da, eta Euskal Herriko Unibertsitatean irakasle dihardu. Unibertsitate horretan ikasi zuen, artearen historian gradua, eta ondoren Madrileko Unibertsitate Autonomoan arte garaikidean inguruko master bat egin zuen. Bere ikerketa ildoak oso lotuta daude gure gaiarekin, kritika feminista, genero ikasketak eta euskal artearen historia dira. Eta ibilaldi honetan, ikerketa egonaldiak ere egin izan ditu atzerriko zein estatuko unibertsitateetan. Artikuluak argitaratu ditu eta aldizkari zientifikoetan ere argitapenak ditu, erakusketa komisariotzan ere aritu da. Eta izan ere, erakusketa honen katalogoan testu bat ere badauka. Esan bezala, 2021 urtean Ikergazte saria jaso zuen eta gizarte zientzia arloan eta hitzaldiak ematera ere gonbidatu izan dute hainbat lekutan, esate baterako, Zesikek, Balmasedako Enkarterri Museoan edo San Telmon bertan. Ez da lehenengo aldia, gurean daukagula eta asko eskertzen diogu beti, gonbidapena luzatzen diogunean, gustoz etortzen dela. Besterik gabe nik hitza emango diot, berak bere hitzaldi egin eta gero, gailan zaudetenok, zera bat, zuen galderak ere egin ditzakezue. Besterik gabe, mila esker. Bueno, hasi nahiko nuke eskerrak ematen, ze ulertzen dut, astearte ilun honetan hurbiltzea, benetan eskertzen dutela, eta nola ez San Telmori, eta erakusketaren arira edo egin den lan guztiari, benetan oso eskertua sentitzen naiz. Eta, besterik gabe, hasiko naiz nik gaur planteatu nahi detena edo ia hausnarketa puntu bat edo irekitzen dugun, ia zuen interesekoa den, edo behintzat gauza batzuk edo pentsaraztera eramaten gaituzten. Eta, ikusten dezute izenburuan, hutsa eta burdinaren gorputza bilatzen, eskultura, abstrakzioa eta generoa Euskal Herriko artearen historian. Ikusten dezute eskultura, abstrakzioa eta generoa direla pixka bat saioaren ardatzak, edo behintzat hortikan ekingo diogu. Eta, hasteko pixka bat ikusteko nondikan begiratzen dugun 3 gai hauek, pixka bat abia puntu moduan gustatuko litzaidake azpimarratzea kritika feministak nola ulertzen duen artearen historia edo zelako hausnarketa edo plazaratzen duen. Horretarako, badaukagu Linda Nokliknek 70ko hamarkadan egin zuen galdera ezaguna, zergaitik ez dira emakume artista bikainak izan, eta beti artearen historia feministak edo hartzen du abia puntu moduan. Eta interesgarria da ikustea nolabait galdera potente hau edo galdera, esango dugu, arreta deitzen duen galdera honi eman zitzaion lehenengo erantzuna, izan zela nolabait argudiatzea, ikertzea, aldarrikatzea, benetan historian zehar izan zirela emakume artista bikainak, erakustea nola ahaztuak izan ziren eta horiek aldarrikatzea. Esan bezala hau 70ko hamarkadako kontu bada, eta ondoren 80ko hamarkadan beste historialari feminista batzuek esango dutena da ez dela bakarrikan emakume artista bikain horien izenak nolabait aldarrikatzea eta genealogia historia horretan lekua egitea. Ez dela feminismoak egin behar duen kritika. Nolabait esaten duten abi historialari hauek, eta nolabait esaten dut
azalduko duguna eta erakusketarekin doan abia puntua hau izango da. Diotena Parkerrek eta Pollockek da nolabait egin behar deguna dela disiplina bera aztertu. Hau da, artearen historiaren egitura nolabait berrikusi eta hori bera nolabait zalantzan jarri. Hori da deituko diona Griselda Pollock interbentzio feministak egitea. Hau da, ja ez da bakarrikan esan dugun bezala, genealogia historia horretan emakume artistak gehitzea, baizik eta disiplina bera eta egitura bera jarri barko dugu zalantzan, eta proposatzen dutena da, adibidez kasu zehatzak hartu, eta hor aurkitu nola historiaren egitura horrek emakumeak adibidez baztertu dituzten, nola ikusezin bihurtu dituzten, zelako mekanismo eta zelako estrategien bidez. Hau da, kaso zehatzak hartu eta horiek zalantzan jarri. Eta hau diot, azken finean gaurko saioa horren arira dator, Satelmonon etxe bertan ikusgai dagoen Bagina Baragara erakusketak abia puntu hori hartzen duelako. Kasu honetan komisarioek Garazian Sataizea Barzenillak hori proposatzen digute, ez? Ikustea zelako mekanismo, zelako logika eta zelako arrazoien bidez emakume artistak izan diren baztertuak, izan diren ikusezin bihurtuak. Eta beraz, behin galdera hori egiten dugunean, ikusiko dugu, jaso dugun historia, bere logika eta naturaltzat ematen duen logika hori benetan oso partziala dela. Eta oso partziala eta oso erro maskulinoa izango duela. Orduan, hori da abia puntua, ez? Kasu zehatzak aztertu eta ikusi horratzean dagoen partzialtasun hori, naturala ematen duena, benetan ez dela konturatzea. Eta horregatikan, esaten baldin badegu, inbar degula interbentzio feminista konkretuak, ez? Kasu zehatzak hartu eta horiek benetan aztertu, zalantzan jarri, nik proposatzen dizuet horrelako kasu bat aztertzea. Eta izango da 50-etik 60-erako Euskal Herriko artearen historia nolabait diskurso hori aztertzea. Hurbila egingo zaizue adibidez, Oteiza, Txillida, Basterretxea, artista horien izenak. Nolabait erakutsi digutelako, artista horiek izan zirela garagai hauetako, artista onenak, artista garrantzitsuenak, eta beraz ezin degula ulertu Euskal Herriko artearen historia bat, garai hauetakoa, adibidez izen horiek kentzen baldin baditugu, ez? Ikusten dugu narrazio beran, figura horiek ezinbesteko garrantzia dutela. Eta nolabait beraien artea bihurtu dela gure oroimen artistiko eta kulturalaren paradigma esango dugu. Orduan, hori baldin bada diskursoa, hori baldin bada naturaltzat joden diskursoa, ikusiko dugu nolabait hori erabat esango dugu kondizionatuta edo baldintzatuta dagoela ere bai generoarengatik. Konturatzen baldin bazarete, esaten ditugunean artisten izen hauek, Oteiza, Txillida, Basterretxea, nik aurkitzen dut badaudela ezaugarri batzuk identifikagarriak edo identifikagarriak izango zen hitza. Esan nahi dutena da, ikusten degula garai honetan eskultura eta abstrakzioa badirela bi elementu oso garrantzitsu. Eta ematen du ezin degula garai horretako historia ulertu edo ez baldin baditugu bi elementu horiek kontuan hartzen. Aldiz, esaten ditugu da izen guzti hauek gizonezkoak dira. Ez da ematen du ez zirela izan emakume artistak, praktika artistiko hau egin zutenak. Eta nolabait, ikusiko deguna da, eta nik nire ikerketan horrela ikusi nuen, dela garai honetan izan zirela noski emakume artistak, baina orohar beraien praktika artistikoa gehiago luzatu zela adibidez pinturara eta lengoaia figuratibura. Orduan ikusten dezute diferentzia. Alde batetikan erakutsi diguten historia, non abstrakzioak eta eskulturak leku oso garrantzitsua duten,
eta beste alde ezagutzen edo apenas ezagutzen ez dugun historia, non figurazioa eta pintura izan daitezken elementu batzuk klabeak. Orduan, esan dako, daukagu nolabait dikotomia hori. Gizonezkoen historia, ematen dula unibertsala, naturala, objektiboa dena, eta bestetikan hor nolabait aztua eta eskuragarri ez dagoen historia bat. Hau da, gaurko kasua edo, ikusiko duguna. Orduan, pixka bat ideia izango zen hori, Griselda Polokek esaten duen bezala, egingo dugu interbentzio feminista bat, ikusteko objektibotzat, naturaltzat, erakutsi diguten historia hori, ematen duena egiazkoa dena, egiazko bakarra dena, nolabait baduela ere bai generoarekin lotura oso handi bat. Azken finean gure historia hori oso maskulinoa delako, erro oso androzentrikoa dela esango dugu. Eta horretarako, proposatzen dizuet bastea aipu honekin. Hau da, teorialari amerikar bat, eta esaten digu hurrengoa. Ez dira lehenengo gorputzak existitzen, eta ondoren hoiei gehitzen zaizkien ideiak. Gorputzei atxikitzen zaizkien uste eta pentsamenduak ere, horiek eraikitzen dituzte. Bere izatearen parte dira. Pixka bat igual teorikoa irudituko zaigu, baina proposatzen dizuet aplikatzea adibidez artelan batera. Ikusten duzu edakagu diru zorro bat, brodatuarekin egina, eta ez dakit ikusten dezuten nolabait, ikusten degunean artelan hau edo objektu hau, nolabait lotuta dagoela adibidez tekstilaren edo brodaduaren praktikara. Dela praktika bat, historikoki izan dela espazio oso femenino batean egin den lan bat. Esan nahi dutan horrekin, da nolabait, objektu artistiko honek, naiz eta berez objektu baden, eta ez daukan inungo konotazio ez sexualik, ez lotura generoarekin, nolabait sortu izan den moduan eta sozializatu izan den formak, nolabait eramaten gaitu ulertzera objektu artistiko honek lotura daukala ere bai zeregin femenino batekin. Ideia izango zen hori, eta zergaitik adibidez horrelako praktikak ez ditugun hartzen objektu artistiko mirarigarri bat bezala, baizik eta adibidez artisautzari gehiago lotuta. Beraz, ikusten duzute, objektu artistiko batek berez ez dauka genero bat, baina sozializatu izan den formak badauka gaitasuna horrela lotzeko. Orduan, bueltatzen gara gure kasura, hitz egiten degunean eskultura eta abstrakzioa direla garaionetako bi lenguai oso garrantzitsu, ikusiko dugu nola, naiz eta igual lehen behiztan ez egun iruditzen objektu artistiko hauek generoarekin lotura oso handia daukatenik, baina pentsatzen baldin badugu eta ulertzen baldin badugu horren atzean dauden teoriak, ikusiko dugu nola badagoen halako lotura bat, Eta horregatik esaten genuen ideia, gure diskursoa, gure historia, gure oroimen artistikoan badagoela halako zantzu maskulino bat. Orduan, hasten gara lehenengoa jotzen, eskultura. Pentsatzen baldin badugu eskulturan, irudituko zaigu dela azkenean genero artistiko bat, erabat unibertsala, beti erakutsi digutena direla nolabait genero artistiko tradizionalak, nolabait artearen historian, arkitektura eta pinturarekin bat genero artistiko esango dugu garrantzitsuena edo estatus handienetako badaukana. Hau dira nolabait beti erakusten diren horrelako liburu manual tradizionalak eta hor beti eskultura dago presente. Ezin dugu imaginatu artearen historia bat eskultura gabe, esango dugu. Eta nik esaten baldin badizuet, baina eskulturak badauka genero maskulinoarekin lotura bat. Ideia, nolabait, hori agian egingo zaizue argiagoa pentsatzen baldin badugu, edo alderatzen baldin badugu adibidez dantzarekin, edo musikarekin, edo tekstilarekin adibidez. Ulertzen dugu nolabait, aipatu ditudan generoiek badaukatela lotura bat nolabait sozializazio femeninoago batekin,
Eta adibidez, eskultura, bai izan da tradizionalki ulertuta, praktika maskulinago batekin. Batez ere, ulertzen delako eskultura egiteko behar dela implikazio fisiko bat. Implikazio bat gorputza eskatzen duela, indarra eskatzen duena. Eta horren atzean aurkitzen dugun logika azken finean da lanaren segregazio sexuala. Historian zehar egin den segregazio hori, nora gizonezkoak izan diren beraien gorputz eta beraien indarrarekin lan egitera bideratu direnak, eta aldiz emakumeak izan dira gehiago ulertuta, beraien abilezia dela gehiago kontu sensibleagoak, delikatuagoak, kontu txikiagoetara bideratuak. Hori izango zen bat, arrazoi bat. Eta adibidez, aipatzen dituen eskulturgileetan, askotan beraien lanak eta beraien proiekzio bisuala egonda lotuta ere bai iruditegi horretara. Nola beti askotan erakusten diren Oteiz, Atxillit eta bar, beraien lanak egiten, nola implikazio fisiko horrek, indar horrek, eta ere maskulinizazio bateri lotuta, nola ematen duen balioa ematen diola bere lanari, Eta beste alde bat, gau izango zen gehiago sozializatzeko formaren gatikan, beste arrazoi bat aldeguna esan eskultura tradizionalki lotu izan dela gehiago gizonei, izango zen hezkuntza artistikoa begiratzen baldin badugu. Jakitearren, akademiaren instituzioa sortzen denetikan, 18. mendetikan, hasieran emakumeek ez dute izango aukera bertara sartzeko, ondoren bai, baina bai izango dituzte, behin aukera dukatenean sartzeko hezkuntza honetara, oztopo batzuk izango dituzte. Eta horien artean bat izango da adibidez, anatomia eskoletara, hau da, egiten direnean biluzien kopiak eta bar, emakumeek ez dute aukera izango bertara sartzeko. Hain zuzen ulertzen delako, emakume horientzat ez dela batere dekorosoa, ez dago ondo ikusia, emakume horiek halako biluzi eskola batera joatea, Beti ere irudikatu behar duten figura horregatik. Lan hau ekarri dut ideia hau aipatzeko, ze Sofanik nolabait egiten duena da irudikatzen du Londreseko Erret Akademia, ikusten duzute beti gizonez dagoela, guztiak gizonak direla, hemen ditugu modeloak biluzik, eta badakigu garaian emakume artista batzuk izan zirela akademian, baina berak irudikatzen ditu horman. Hain zuzen ere, beraiek ezin zirelako eskola horretara joan, ezin zirelako biluziaren klasera joan. Orduan ikusten dezute nola, hezkuntza artistikoak benetan emakumeak bideratu zituen bestelako praktika batzuetara. Esan bezala, kontu delikatuagoetara, josketara, pinturara ere bai, baina beti ere, ze garrantzitsua zen nolabait emakumeen irudi errespetagarri hori mantentzea, eta nola adibidez eskultura, kontu fisiko bat, ezen kanon horrekin edo sartzen, Eta behin ulertzen degula, hezkuntzak ze paper garrantzitsua duen, emakume artista baten lehentasun artistikoan, ikusiko dugu emaitza dela, benetan emakumeek asko zer zailagoa izan zutela adibidez eskulturara jotzea, beste praktika artistiko batzuetara baino. Eta hau ez pentsa dela goza bat oso urrunekoa. 60ko hamarkadan oraindikan emakume oso gutxik zekaten aukera benetan eskulturaren praktika ikasteko adibidez, Baina ikusiko dugu aurrerago. Orduan, ez dakit ondo ulertu den, eskulturak zergaitikan nolabait eramaten digun iruditegi maskulino horretara. Horren sartuko ginen abstrakzioa pixka bat ulertzen, ze lotura dauka abstrakzioak generoarekin. Berdin, hasieran esango genuke, berez ez du irudi, azken finean, lenguai plastiko bada. Horretarako, interesgarria egiten zait ikustea, salto egitea nolabait 20. mende hasierara. Ulertzea benetan abstrakzioaren lenguaiak nola zelako sozializazioa izan zuen, nola sartu zen abanguardia hauek garaian, eta horretarako batez ere sartuko gara konstruktibismo errusiarrean. Ze,
benetan aipatzen dituen artista euskaldunak, Oteiza, Txillida, Basterretxea, hauentzat erreferentzia oso garrantzitsua izan zen Errusiako konstruktibismoa. Eta ideia asko eta planteamendu asko beraiengatikan jaso zituzten. Gauza bat garrantzitsua da kontuan hartzea, Errusiako konstruktibismoan, esan bezala ez, gaude 1917tik aurrera, beraiek benetan planteatzen dituztenean proposamen artistiko hauek, ulertzen dute nolabait, ari direla erantzun bat egiten edo kontraerantzun bat egiten, aurretikan Parisen batez ere zentratu ziren korronte artistiko batzuei. Adibidez, pentsatu impresionismoan, fobismoan, postimpresionismoan, hau da, korronte batzuk, adibidez, kolorea oso presente zegoena, sentimenduen adierazpena ere bai oso presente zegoena. Orduan, ez dakit ikusten dezuten logika hau, ez? Nola Errusiako konstruktibismoak egiten duen kontraerantzun bat, aurretikan Parisen egon zen praktika batzuekiko. Baina ulertzen dutelako ere delako praktika artistiko bat burgesa esango dugu. Orduan, dikotomia horretan, erantzun horretan egiten dutena konstruktibistek aurreko korrontekiko, ikusten dugu badagoela berriro ere dikotomia horren logika, bata bestearen kontrako ideia hori. Zerren kontrari dira horren errusiarrak kontra egiten? Batez ere esandakoa, ari dira emozioen adierazpenaren kontra egiten, izaera dekoratibo horren kontra egiten, sentsualitatea, pasioa, koloren adierazpena, iruditegi guzti horren kontra ari dira, Ze orain benetan beraiek baloratzen dutena eta aldarrikatu nahi dutena da justo bestelako balio batzuk. Ordena, kontrola, arrazoia, teoria, guzti horiek, Ikusten duzute logika hau, dikotomian logika hau, garai honetan, abstrakzio geometrikoa sortzen den garai honetan oso presente egon zela. Eta dikotomiaren logika hori, ikusten baldin badugu hor dagoela benetan abstrakzioa sozializatzen den forman, ulertuko dugu ere bai nola horri ere lotu dezakegun generoarekin. Hau da, errusiar konstruktibistek horrelako balio hauek planteatzen dituztenean, konturatu behar gara balorean jartzen diren adjetibo hauek nola lotu izan diren figura maskulinoarekin, edo eremu maskulinoarekin. Eta aldiz kontra egin nahi duten hori azken finean dela feminitatearen kontzeptuarekin bat datozen adjetiboak. Esan dakoa, gorputza, emozioak, adierazpena, olako iruditegi hauek. Beraz, ikusten dugu nola konstruktibistek beraien buruak gizarte modernoaren eredu hartzen dutenean, benetan ari direna da feminitate hori nolabait jaten esango genuke, horren gainetik ari dira jartzen. Orduan da, feminitatearen ezeztatzea izango zen benetan aldarrikatu nahi dena. Beraz, egin beharko genuen galdera, planteatzen dutenean, dela lenguai bat modernoa, dela lenguai bat, esandakoa, balio berri batzuk dituenak, konturatzen gara benetan modernitate horrek bazuela erro oso maskulino bat, esango dugu. Orduan ikusi dugu, nolabait, ulertzen dugu, abanguardia momentu horretan, nola generoen logika horri oso presente egon zen, baina konturatu behar garena, herentzia hori Euskal Herriko testuingurura ere iristen dela. Ze esan bezala, aipatu ditugun artista hauek, eragin handia jaso zuten errusiarren planteamenduetatik. Esan dakoa, zein behar dugu interbentzio feministak, baina konkretuak, testuinguru konkretu batean. Eta gurea da, esan dugu, 50-etik 60-ekora. 60ko hamarkada, nolabait pixka bat testuinguratzeko, frankismo erdian gaude, eta pixka bat kontraesonkorra edo eman dezakeen arren, 60ko hamarkadan, Frankoren politikek bai egingo dute halako irekiera txiki bat, adibidez, Kataluniak edo Euskal Herriak, bere nolabaiteko kultur abertzale horri aldarrikatzeko keinu txikiak utzi egingo dituzte. Irekitzen da nolabait ekintza esparru txiki bat,
bertako kulturaren alde egiteko, ez? Ulertzen baldin badegu, momentu horretan badagola halako irekiera txiki bat non artistek, baina baita ere bestelako kultureragilek badaukaten aukera pixkanaka aldarrikapen adibidez abertzaleagoak egiteko, testuinguru horretan kokatu behar dugu adibidez Jorge Oteizak egiten duen, argitaratzen duen liburua, Krosketan den. Badakiguna, garaian oso garrantzitsua izan zena eta ondorengo artistengan eta horrengo belaunaldiengan ere bai. Eta testuinguru horretan ere bai izango da nola gaur taldea, baina baita ere Euskal Eskolaren mugimenduak izango duen bere ibilaldia. Hauek dira, hain zuzen, aipatzen nuen historia errotu horren fundamento oso garrantzitsua, ez horrela erakutsi digute. Beraz, ikusi dugu nola artista hauek momentu honetan badaukaten halako interesa frankismoak erabat zapaldu duen euskal kultura esango dugu berriz loratzeko edo bai hura aldarrikatzeko horren alde egiteko. Hori izango da adibidez Oteizak Cromletxa hartzen duenean eredu edo beraien planteamenduak, ez? Nola benetan Euskal Eskolaren mugimenduaren ardatzetako bat hori izango den eta baita ere gaur eskolarena. Orain, pentsatu behar deguna da, ze modutan planteatzen duten artista hauek euskal kulturaren eta euskal artearen berpizte hau. Ikusiko dugu adibidez, Oteizak bere liburuan hitz egiten duela nolabait euskal estilo baten inguruan edo euskal esentzia baten inguruan. Eta hitz egiten du euskal arte, euskal adierazpen horretaz, eta baita ere definitzen du. Eta nola definitzen du? Nolabait Oteitzarentzat euskal adierazpena edo euskal esentzia hori lotuta dago adibidez purutasunarekin, hutsarekin edo arrazoiarekin. Esango du nolabait euskal gizonak, ze gizonez hitz egiten du, euskal gizona lotura handiagoa daukala horrelako adjektiboetara eta kontran esango digu euskalduna ez dela batere dekoratzailea, pasioa ez dela berea, eta nahasmena ere ez dela bere kontua. Orduan, pixka bat ikusten da esan edetena, ez? Nolabait ikusten dugu hemen ere, hau da, euskal artista hauen planteamenduetan nahi dutenean euskal artea eta euskal kultura berriro indartu, dikotomia horren logika oso presente dagoela. Eta berriro dikotomia horretan ikusten dugu nola adjektibo batzuk lotuagoak dauden maskulinitatearen sozializaziora eta beste batzuk feminitatera. Horrela ulertzen dugu, ez? Ideia hau argi geratzen da. Eta ikusteko ez dela nik asmatzen dudan kontu bat baizik eta adibideetan edo adibidetatik ateratzen dudala ideia hau, ekarret dizuet adibide egitako bat. Adibidez, Tio Oteizak aipatutako liburuan. Ya hemos explicado que el vasco desde el Cromlech tiene una sensibilidad receptiva, que no llena los espacios vacíos, que no es decorador. Ikusten dugu, ez? Nola benetan berak aldarrikatzen duena da huts hori, purutasun hori, espazio diafan hori, eta aldiz esaten digu euskalduna ez dela dekoratzailea, ez duela gehigarria ez doala bere esentziarekin. Edo beste adibide bat, agian argiagoa, esango digu Oteizak, beste testu inguru batean, ez, da liburuari dagokionez, baina esaten digu nada de formas afeminadas, académicas e iguales. Beraz, ikusten dugu nola bere planteamenduetan benetan dikotomia horren logika, eta beraz, sexualitatearekin harremana daukan logika horrek presentzia handia izan zuela. Eta adibide hauek ekarretzen dizkizuet, ikusteko benetan ze funtzio zeukan planteamendu guzti hauek garai horretan. Esan dugun bezala, 60ko hamarkadan gaude, frankismoan gaude,
eta euskal kultura izan da erabat zapaldua. Nolabait ulertu behar deguna da, artista hauek, zei harinez, Oteiza sartzen dut, azkenean gehien teorizatu zuen pertsona izan zelako, baina inguruko artistek ere, nolabait bilatzen dutena da euskal izate, euskal kulturari iruditegi bat ematea, ez? Nolabait hutsetik hasten gara eta orain artista hauek ari dira gure kultura hori nolabait irudi bihurtzen. Eta azken finean irudi hori bilatzen baldin badute, nahi dutena da ere bai adierazteko zer den euskalduna, ez? Eta zer batez ere zer ez den euskalduna. Orduan, beraiek planteatzen dutenean euskalduna ez dela dekoratzailea, ez dela nahasmena ez zaiola gustatzen, edo sentimenduak edo pasioa, ez dela bere kontua, ikusten dugu nolabait, dikotomia horren presentzian berriro ere, artista hauek ari direla nolabait urruntzen espainolitateari lotu zaizkion iruditegiarekin, ez? Pentsatu adibidez, espainolitatea garai honetan frankismoan nola exotizatu izan zen adibidez mundu flamenkoa edo izaera barroko hori. Hau da, justu euskalduna ez dena, ari gara ikusten dela espainolitatea garai horretan nola plazaratu izan zen. Orduan, ikusten dugu, ez? Euskalduna da, justu, balore horien kontrakoa esango dugu. Baina, dikotomia logika horrez gain, alditugu ere beste elementu batzuk identifikatu, esateko benetan, esandako sexualitatearen logika hori presentzia handia izan zuela artista hauen planteamenduetan. Adibidez, pentsatu materialetan, nola eskultura hauek gehienetan burdinez eginak dauden, edo harrelako material sendoekin, nolabait artista hauek ere esaten zutenean beraien intentzioa zela euskal kultura berriro ere sortzea eta iruditegi bat sortzea, hartzen dituzte referente bezala adibidez euskal kulturako elementu batzuk. Izan daiteken adibidez, baserri munduko kirolak edo bestelako tradizioak. Berriro ere esandakoa, ez? Ze referentzia dira hauek, zeinen kultura da, adibidez, herri kirolen kultura edo baserri munduko lantresnak. Berriro ere da gizonen kultura bat. Hau da, nahiz eta universal edo euskaldun guztiei erreferentzia egin nahi izan zioten, berriro ere hartzen dituzten erreferentziak gizonen kulturari dagokio, esango dugu. Eta hori materialetan ikusi dezakegu, adibidez. Edo pentsatu adibidez aritzan dela material bat presentzia handia daukana, besterretxea edo mendibururen lanetan. Aritza beti ere lotu izan da euskal kultura batekin, eta horren erreferentzia izango da Gernikako arbola. Eta nola aritza ere beti ulertu den dela material noble bat, ez? Beti etiketa horri ere lotzen zaio. Berriro ere kontura gartzen gara, Gernikako arbola dela aita leinuaren abia puntua, berriro ere ari gara hitz egiten historia bat maskulinitatearekin lotura daukana. Beraz, esan deguna hasieran horretzen zarete brodadudaren kontuarekin, sozializazio formak asko eragiten du artelan bati igortzen zaizkion adjetiboetan esango dugu. Beraz, ikusten dugu, ez? Pixkanaka nola joaten garen ulertzen, nola kategoria hauek gehitzen zaizkion lanei. Eta bestetikan, lana ez gain, aldegu esan pixkanaka, ere joaten dela definitzen euskal artistaren tipologia. Adibidez, ikusten baldin badugu, 50, 60 hamarkadetan artista hauek prentxan nola izan ziren irudikatuak, ikasten duzute adibidez badaudela kontu batzuk, izaera maskulinoa edo nolabait lotu dezakeguna. Ikasten duzute nola adibidez Oteiza irudikatzen den pertsona bat intelektual bezala, ez? Nola bere lana benetan mentalitatearekin dagokion,
edo aldiz txillida nola dagoen bere gorputzarekin lanean, ez? Indar fisiko hori nola oso presente dagoen, eta dela zerbait baloratzera eramaten duena bere lana. Orduan, nolabait esan dezakegu, badaudela adjektibo batzuk definitzen laguntzen dutela euskal artista tipologia hori. Euskal artista izango da serioa, izango da intelektuala, arrazoia, arrazionala, langilea edo hotza. Ez dira, azken finean, esandako adjektibo batzuk ulertzen dela, erabaldotuta daudela praktika artistiko horrekin, eskultura abstraktu eta material sendoekin egindako eskultura bat. Eta berriro ere egin barko genuen ideia da, nola lotzen den halako asoziazio hauek gizontasunarekin. Orain egin barko genuen hausnarketa, ikusi dugu nola artista hauek beraien planteamenduetan nola aurki dezakegun halako zantzu batzuk maskulinitatearekin lotzen direnak. Baina gauza bada artistek beraien praktika nola egiten duten eta beraiek bere egiteko horretan nola aurkitzen dizazkegun halako genero lotura hauek, baina gero beste kontu bat izango da historia bera nola idazten den. Azken finean ulertu behar dugu, frankismoan baldin bagaude, logikoa da pentsatzea, hurbilean dagoen arte hori historiatzeko saiakera nolabait egiten dela frankismo bukaeran eta trantsizioan. Hau da, pentsatu frankismoan ezingo zela euskal artearen kategoria nolabait aldarrikatu. Ideia hori etorriko da bat transizio politikoaren ostean. Momentu horretan izango da benetan aldarrikatu nahi denean euskal artea existitzen dela eta euskal artearen historia beharrezkoa dela. Orain ikusiko deguna da nolabait historialari hauek, hurbileko artista hauek ikusten dituztenean eta baloratzen dituztenean, ze formatan egingo duten. Hau da, nola interpretatzen duten beraien lana. Eta beraz, guk ikusi dezakegu nola definitzen duan historia hori, ez? Hasieran esaten genuen, nola iruditzen zaigun historia dela universala, dela objektibioa, dela egiazkoa, ez? Eta ez dugula zalantzan jartzen. Ikusten baldin badugu historiatze lan hori nola egin den, ze logikak dauden atzean, ze balio irizpide dauden atzean, ikusiko dugu benetan historia hori partziala ere badela, ez? Beti dago sesgo subjektibo bat historietan. Adibidez, ikusten baldin badugu, batez ere esandakoa, 70 bukaeran, 80ko hasieran historialariei papera jokatu zuten horien testuetara jotzen baldin badugu, ikusiko dugu nola askotan hitz egiten duten euskal artistaren ideia horretaz, eta nola euskal artista tipologia hori lotzen duten gizontasunarekin zuzenean. Hau izan daiteke adibide bat hori erakusten duena, esaten du Plazaolak. Física y psicológicamente, Néstor es un magnífico e inconfundible exponente de su raza vasca. Hau da, ikusten dugu nola euskaltasuna, edo ez dakit nola esan dezakegun, nola lotzen den berriro ere gizon izatearekin eta gizon gorputzarekin ere bai. Bestetik, historialari hauek saiatzen direnean nolabait hurbileko euskal artea historiatzen, saiatuko dira askotan identifikatzen ze ezaugarri diren euskal artearen bereizgarri. Hau da, egiten dutena da, irakurri esango dugu termino identitarioetan. Nahi dute aurkitu benetan zein den euskal artearen muina. Eta horretan, historialari askok edo interpretazio lan hau egiten duten askok, adibidez abstrakzioa ikusiko dute zeinu bezala, euskaltasunaren zeinu bezala. Adibidez, egile berak dio, el temperamento vasco ancestral, contrariamente al temperamento latino-mediterráneo, es, por decirlo así, receloso y casi alérgico a la imaginería táctil. Hay en las raíces de su cultura, ignoro si esto tiene algo que ver con la biología, una prevención enorme contra la figuración plástica.
Hau da, nolabait ikusten da, abstrakzioa dela zerbait euskal artistek ia naturalki egiten dutena, ez? Nolabait bere identitate hori, edo kasu honetan hitz egiten digu ia biologiaz, nolabait joera hori justifikatzen da esanez abstrakzioa dela benetan euskal artistaren lenguai naturala edo. Eta antzeko zerbait gertatzen da euskulturarekin. Berriro ere ikusiko dugu, euskultura ere bai izan zela ulertuta, euskal artearen identifikagarri bezala, ez ezaugarri bat, ia hor dagoela naturalki, ez? Artistei ateratzen zaiela naturalki eskulturara jotzea, bere esentzia euskaldunarengatik esango dugu. Adibidez, este comportamiento específico vasco se refleja también en el campo de la plástica y se distingue por una certidumbre constructiva, por la fuerza, vigor, cierto carácter serio y solemne, por el triunfo de la sobriedad y la exclusión de todo afán decorativo y amable. Nolabait, adibideak erakusten digu, ez? Nola gizontasuna, indarra, halako izaera serioa, eta benetan implikazio fisikorako grin hori berriro ere ulertzen dela euskal artistaren kontu natural bezala edo. Orduan, nahi izan detena azalpen honekin, izan da ikustea benetan 50 eta 60 hamarkadan eskultura eta abstrakzioa izan direla diskursoaren erro oso handi batzuk, eta nola hori izan den zerbait historiak horrela aldarrikatu duena, ez? Protagonismo hori nolabait izan dela azpimarratua, eta azpimarratze horretan genero maskulinoak paper oso garrantzitsua jokatu duela, ez? Ikusi dugu zelako lotura existitzen den eskulturan eta abstrakzioan gizontasunarekin, eta beraz, erakutsi digutenean, gure historia, hurbileko historia, termino horietan jokatzen denean, ikusten dugu jaso dugun erentzia oso lotura estua daukala ere maskulinitatearen azpimarratzearen historia batekin. Orduan ikusten baldin baditugu zeintzuk diren historia horrek azpimarratu edo protagonismo eman dion teknika eta generoei, ikusten dugu azken finean egitura horretan bestelako praktika artistikoak eta bestelako zereginak ez daukatela lekurik. Orduan ikusten dugu, ez? Egitura bera ez baldin badugu zalantzan jartzen, partzialtasun hori ez baldin badugu benetan azpimarratzen eta ikusgai egiten, ezingo dugu inoiz emakume artista bikainoiek gurera ekarri eta merezi duten bezala ikasi. Beharrezkoa da lehenengo diskurso hori deseraikitzea izango da ideia. Adibidez, ez? Laura Esteberen lana hemen dago ikusgai edo Lidia Nozen argazkiak, nolabait ideia hau azpimarratzeko, ez? Nola ez baldin badugu benetan egitura hori desenkajatzen edo partzialtasun hori azpimarratzen, bestelako historiak ezingo ditugu gure egin egiazkoak, ez? Bestela egitura hori berriro mantentzen baldin bada, denbora kontua izango da aztearen eragina. Eta azkeneko parte honetan, azkenean pena pixkaterea ematen dit, saio guztia gizonez hitz egiteak, nolabait nahi detena erakutsi orain da, nola egitura horrez, ikusi dugun egitura sendo horrez aparte, alboetan izan zirela ere emakume artistak, abstrakzioa landu zutenak, eskultura landu zutenak, naiz eta ikusi dugun bezala, justuki bi genero edo bi lenguai hauek, nahiko konfliktiboak edo izan zitezkeen emakume artisten praktikarekiko. Edo zailtasun gehiago izan zituztela. Adibidez, ikusi dezakegu arte dekoratzaileen esparrua. Hau da, printzipioz, arte dekoratzaileak, arte dekoratiboak, beti ere izan ziren ulertuak bigarren mailako praktika bezala. Hau da, eskultura baldin bada estatusa daukan irudimentsioko generoa, arte dekoratzaileen esparrua beti izan da, baztertua, pentsatuz praktika horrek ez daukala alako genialtasun ideia hori.
Ze gertatzen da? Bueno, genialtasun edo kreatibitate hori ez baldin bada beharrezko halako praktika hau egiteko, arte dekoratzaileen esparrua bihurtzen da esparru bat nahiko aproposa edo behintzat eskuragarria emakume artista askorentzat. Eta horretarako ekartzen dizuet Carmen Barojaren kasua, dela mende hasieran emakume oso interesgarri bat, beste mila kontuengatikan, baina bere kasua hori da, ez? Nola berak benetan izan zuen aukera bere ezagutza oso amaterraren bitartez, halako kutxaketa egiteko. Eta benetan paper horretan, beti ere bigarren mailako praktika horretan, izan zuen aukera adibidez Madrilen erakusketak egiteko, Euskal Artisten Elkartearekin eta bar. Eta orduan esan dezakegu nolabait, oztopo edo bihurtzen den kontu bat, hau da, eskulturara aukera ez izatea edo hezkuntza aproposa ez jasotzea horretarako, bestelako bigarren mailako plano horrek eman ziola ere bai aukera bestelako praktika artistikoak eta askapen moduan ere lan egiteko. Eta adibide polita iruditzen zait, Carmen Barojaren kasua. Edo hurbilago begiratzen baldin badegu, adibidez Laura Esteberen platerak ere erakusketan badaude ikusgai, nolabait ikusi dezakegu arte dekoratzaileen esparru hau, esan degula nolabait esparru aproposagoa izan dena tradizionalki emakumeentzat, izan zela bide bat emakume askok bere praktika artistikoaren bidez lan egin profesionalizatzeko. Bai? Nolabait ideia da berdina, ez? Nolabait zer naiz eta ez izan eskultura genioen, eskultura kategoria hori, halako bigarren maila horrek eman zien aukera emakume askoi beraien praktika artistikoaz bizitzeko. Problema zein da? Historiak ez duela horrela baloratu, ez? Historiak benetan jarraitu izan duela ulertzen horlako lanak direla bigarren mailakoak, ez direla baliozkoak. Berriro ere egin beharko genuena da historia zalantzan jarri, ez? Historiak baloratzeko erabili dituen mekanismo horiek berrikusi. Argazki hauek ekarri ditut, besteak beste ikusteko esandako, ez? Zelako sozializazioan ari gara hitz egiten. Ari gara hitz egiten 50-tik 60ko garaira, eta adibidez ikusteko benetan nola esparru batzuk bai izan ziren feminizatuagoak eta beste batzuk ez. Adibidez, emakume sekzio horrek antolatutako halako jaialdi horretan ikusten dugu benetan nola adibidez figuratxoen lanak edo baita ere josketak, halako lanak inoiz ere ez ziren izan ulertuak kontu artistiko edo kontu kreatzaile moduan, hori alde batetik, eta beste adibideak nolabait ematen digu aukera ikusteko, naiz eta emakume artista batek eskultura landu, zelako forman proiektatzen ziren gizartera. Hau da, kasu honetan ikusten dugu emakume artista hau ari dela halako lana zizelatzen, baina proiektatzen den moduan oso garrantzitsua da emakume horrek bere benetako konpostura mantentzea. Konparatu adibidez irudi hau, Oteiza Tatxidaren irudiekin. Beraien kasuan, implikazio fisiko hori da garrantzitsua, ez? Da zerbait baloratzen dena eta azpimarratzen dena baita ere irudiaren bitartez. Kasu honetan aldiz, importantea da emakume hau nolabait bere postura mantentzea, bere fintasun, sentsibilitate eta gustu hori irudikatzea ere bai. Beraz ikusten dezute, ez? Ez da, arazoa ez da objektu artistikoak, ez dira genero artistikoak, baizik eta dira, testu inguruak, ez? Testu inguruak nola sozializatu dituen praktika artistikoak eta historia nola idatzi den. Beste artista interesgarri bat, ikusteko benetan eskulturgileak izan zirela ere bai garai honetan. Bada izango dugu Dolores Salis artistaren kasua, irundarra, bera eskulturgilea izan zen, baita ere zeramikaria, berriro ere arte dekoratzaileen esparruko lanak. Eta Dolores Salisen kasua ekarren nahi dut ikusteko
askotan emakume artista hauek praktika eskultorikoa egin nahi baldin bazuten, bazelako bideen bitartez izan zuten aukera edo ze bideak josi behar izan zituzten horretarako. Esan dugu, hezkuntza artistikoan benetan oztopo handiak izan zituztela emakumeek eskulturgintza lantzeko berandu arte. Dolores Alisek etxean ikasi zuen praktika artistikoa. Bere aita artista zen eta nolabait babes horrek eman zion aukera etxeko espazioan, hau da, feminitatearentzako espazioa apropos horretan, teknika artistiko hau ikasteko. Beste kontu bat interesgarria, horrelako eskultura handiak egiten zituen, baina bere figura izan zen baloratuagoa horrelako zeramika egiteagatikan. Nik ikusten dudana da, nolabait gizartean ulertzen zelako horrelako lan hauek aproposagoak zirelako bera bezalako emakume errespetagarri batentzat. Eta ez aldiz horrelako figura handi eta monumentalak. Beraz, ikusteko ez, ze baliabide edo behar izan zituzten emakumeek balako praktika artistikoa egiteko, ez dela bat ere erraza. Beste kasu interesgarri bat izango da Kilibil artistarena, Lapurtarra, eta bere kasuan berdina gertatzen da. Berak izan zuen aukera eskultura lantzeko, familian jaso zuen babesaren gatikan, eta familiak lagun baten bitartez erakutsi ziorako etxeko espazioan eskulturgintza lantzen. Edo beste kasu bat, ja hurbilago, denboran hurbilago, 70ko hamarkadan, Begoña Pezina, beste bi lagunekin izan zuten aukera, baita ere aukera materiala, halako elkarte txiki bat antolatzeko, eta getxoko monja batzuek espazio eman zioten beraien lan hauek egiteko. Hau da, ikusten dugu, ez dela bat ere tontakeria materialen kontu hori. Beste kasuetan, familiak eman baldin bazien espazio hori, aukera hori, praktika artistikoa aurrera eramateko espazio hori, Begoña Pezina eta bere bi lagunek nolabait elkartze horrek eman zien aukera espazio bat lortzeko, labe bat aurkitzeko beraien eskulturak aurrera eramateko. Beraz, ikusten dugu, ez? Azken finean da ulertzea, testu inguru berdinean, gizon eta emakumeek bide desberdinak josi behar izan zituztela helburu edo obra bat aurrera eramateko. Eta benetan, garai horretan, emakume edo gizon izateak asko kontatzen zuela, ez? Oso historia desberdina izango zela. Edo beste kontu bat izango zen, adibidez, esan dugu, ez? Hezkuntza artistikoa benetan oso, oztopo handiak izan zituztela emakumeek eskultura lantzeko, eta askok aukera izan zuten lehenengo aldiz eskultura ikasteko, adibidez Madrilgo akademiara joten zirenean, San Fernando Akademiara. Hau da, ikusten dugu benetan emakumeek oso bide luzea esango dugu egin behar izaten zutela askotan, eskultura ikasteko. Ze normalean emakumeek jasotzen zuten hezkuntza artistikoa zegon bideratuta, esan dugun bezala pinturara edo bestela kontu femeninoago batzuetara, eta askotan San Fernandoko Akademiara itxi behar ziren, hau da, goi mailako eskolako arte hezkuntzaraino iritsi behar ziren lehen aldiz, bestelako praktika artistiko batzuk horiekin esperimentatzeko. Esan dako, ez? Bide desberdinak praktika artistiko desberdinetara iristeko. Eta bestetikan, abstrakzioa ere abstrakzioa landu zuten emakume artistak izan ziren. Eta are gehiago, Euskal Herriko testuinguruan, Gipuzkoan, emakume bat izan zen lehenengoa abstrakzioa lantzen. Eta hau da Mari Paz Jimenez, erakusketan ere txokotxo batzean eta bere lanak ikusgai daudenak. Benetan oso artista bikaina, ze esan bezala nolabait ikusten dugu bere papera izan dela oso ahaztua jaso dugun oroimen artistiko horretan,
eta bere papera erabat oso fundamentala izan zen Gipuzkoako testuinguru horretan, eta hasieran aipatu ditugun artista guzti horien praktiketan, eta dela influentzia bat erabat ahaztua izan dena. Niri pila bat gustatzen zait bere lan hauek izugarri ederrak dira. Eta pixka bat testuinguruan jartzeko, esaten genuen abstrakzio bat maila teorikoan badituela halako inklinazio bat genero maskulinora, ulertu behar dugu ze suposatzen zuen garai honetan emakume artista batek lan abstraktuak egitea. Ze hurrengo adibidean ikusiko dugun bezala ezen inungo tontakeria. Ia, pixka luzea da irakurriko dut. Y las que de pronto, sin otra preparación que el creérselo ellas mismas, se hacen lo más difícil. Pintoras abstractas. Y aquí, ese sentido mimético que tiene la mujer es donde adquiere mayor relieve y significación, pues sus cuadros no son sino copias de otros cuadros. En lo abstracto es donde la mujer demuestra mejor su incapacidad creadora, salvo excepciones, ya que al quedarse con la pintura a solas y con ellas mismas, tiene que acudir a sus recuerdos para apoyarse en algo. Una exposición abstracta femenina es la mejor definición para que veamos lo difícil que es pintar por los senderos de la abstracción. Hau da, ikusten dugu benetan garai honetan, nolabait, kritikaren aldetikan eta arte literaturaren aldetikan, egontzela benetan halako esango dugu retxazo bat edo baztertze bat, ulertzea emakumeek gaiz direla lan abstraktu serio eta baliogarriak egiteko. Eta horretan kontu bat oso garrantzitsua da feminitatearen kategoria. Hau da, abstrakzioan nolabait ikusleak, baina baita ere arte kritikak, galtzen zuen irizpidea feminitatearen ideia arte lan bati helarazteko. Hau da, pentsatu adibidez, hasieran ikusi ditugun pintura figuratibo horiek. Hor nolabait, ulertzen zen, mundu figuratiboa, koloreen adierazpena, halako pinturaren teknika, bazirela kontu batzuk femeninoak. Eta beraz, femeninoaren ideiari forma bat ematen zaionean, ulertzen da hori bigarren mailakoa dela. Pentsatu adibidez ikusi dugun diruzor hori, ez? Nolabait ikusten dugu praktika artistiko bat femeninotasun ideiarekin lotzen denean, argudio bat bihurtzen dela objektu hori zuzenean esateko bigarren mailakoa dela. Ze gertatzen da orain abstrakzioan? Ja ez dauzkatela argudioak esateko lan hau bigarren mailakoa da, ze femeninoa da. Eta horretarako ekartzen dizuet bi lan hauek, nolabait ideia edo pentsatzea nahi nuena zen, arroxa dela zeozer femeninoa eta marroia edo izango zela maskulino bezala jaso dezakeguna. Eta kontua da alderantziz izango zela, ez? Marroia eta halako material mixtoak sartzen dituena Mari Paz Jimenezen lana da, eta arroxa aldiz Amable Ariasena. Beraz, ideia zen hasieran esan dugun kontu hori, ez? Ze garrantzitsua den historia deseraikitzea. Ze problema askotan ez da artelan berek dakaten fisikotasun hori, baizik eta nola izan diren sozializatuak eta historiak nola ulertu dituen. Eta benetan ez baldin baditugu diskurso hauek deseraikitzen, zalantzan jartzen, jarraituko ditugu barrelako herentzia matxista asko, oraindik naturaltzat hartzen esango dugu. Ideia hau ere bai erakusketan badago, ez? Eta justu Mari Paz Jimenezen lan batekin ere egiten da alderaketa. Berriro ere, dakagu Kilibil artista, esan dugun Lapurdiko eskulturgilea, eta bere kasuan interesgarria egiten zitzaidan hurrengo kontua. Esan dugu nolabait abstrakzioa izan zela 20. mendeko Errusia konstruktibismotikan ulertuta nolabait praktika bat lotuta zegoela, esan dugun bezala, iruditeki maskulino batekin, arrazoiarekin, seriotasunarekin, intelektualitatearekin, horrelako iruditegi horiekin.
Ba, interesgarria egiten zitzaidan, nola Kill Billek berak esplikatzen zidan, berak figuraziotikan abstrakziorako salto horretan edo aldaketa horretan, paper garrantzitsua izan zela nolabait bere haurdunaldian izan zuen halako momentu oso tragiko bat. Izan zuen halako oso haurdunaldi txarra edo, eta nolabait egoera fisiko horrek, gorputzetikan jaiotzen zitzaion egoera mingarri horrek, eraman ziola nolabait errealitatearen interesa galtzera. Orduan, nolabait, ideia honek eramaten induena pentsatzera da, artistek, emakume artistek ere zelako beste bideak garatuz izan dituzten abstrakzioaren ideia hori nolabait teorizatzera edo esplikatzera. Hau da, Oteiza, Txillida eta bestelako artista hauek, baita ere Errusiako konstruktibiste hauek, nolabait beraien abstrakzio lanak argudiatzen zituzten eta esplikatzen zituzten oso modu teorikoan, nolabait zeozer oso intelektuala balitz bezala, atzean teoria mamitsu bat balego bezala, Kill Bill eta bestelako artista batzuek esplikatuko zuten abstrakzioaren salto hori bestelako esplikazio batez, adibidez gorputzaren eskaera baten bidez. Beraz, ideia nolabait nahi nuen azpimarratu da, nola testu inguru berdinean emakume eta gizonek zelako bide desberdinak, zelako negoziazio bide desberdinak eraiki behar izan dituzten, beraien praktika artistikoa aurrera eramateko. Eta, horrela beste artista batzuk ere bai ezagutzen ditugula. Edo beste artista batzuk, 70ko hamarkadan abstrakzio geometrikoa landuko dutenak, daukagu Begoña del Valle, Araceli Rebollo, Blanca de Oro, eta beste batzuk ere bai halko ditugu azpimarratu ez, baina beste behin dira artista batzuk erabat ahaztuak izan direnak eta nolabait azte horretan geratu direnak. Eta, iruditzen zait, irudi polita dela bukatzeko, nolabait hemen nik behintzat identifikatua dauzkat Mentxugal eta Maripaz Jimenez, bizkarrak ematen diguna, eta iruditzen zait abiapuntu bukaera emateko irudia proposa, azken finean interesgarria edo nahiko nukena behintzat ateratzea gaurko saioarekin eta erakusketa seguro ikusi duzutela ere bai horrekin guztiarekin, da benetan zelako garrantzia daukan gaur egun jaso ditugun eta naturaltzat hartzen ditugun historia horiek deseraikitzeko proiektu hori kontu serio bezala hartzea, ez? Ez hartzea erakusketa anekdotiko bezala edo salbuespen modura, esateko, begira zenbat emakume, begira ze interesgarria. Baizik eta benetan instituzioek edo akademiaren mundutikan, daukagun parte hartzeko aukera daukagun guztiek, benetan aldarrikatzea, bestea eta disfrutatzea ere bai, garai honetan egon ziren emakume artista guzti hauekin. Eta, etorkizunari begira, horretan jarraitzea izango zen ideia. Eta, benetan eskertzen dizuet tartetxo honengatekan, eta, ez dakit norbaitek galderaren bat edo daukan. Mila esker.